Telebistan lan egiteko irakurtzen jakitearekin nahiko izaten da. Aurkezleek pronterra irakurtzen dute, alegia pantailatxo bat gidoiarekin. Sistema komplikatoa bordea, ez dago edozein entzatekina. Egia alda, telediariotan eta olakotan, zea, mistolo, proper, fairi oitako bat erabiltzezuela. Proster, mistolo, fairi, nola den, nekane? Santzantzio zen? Hau pronterragatik ari da. Alare. Pronterragatik, explika. Ulertu ezin inengo, Pronterra gure neskato honi. Pronterra zer den, nahi duzu jakin? Aterantzi jazpada bai. Aurrez idazten duguna, kamara aurrean gero ikusi egiten dugu. Ez ditu baino tira. Maribel, hor pronter bat badugu, eta bertan esplikatu jozu, ea horrela ulertzen duen gure dolosek. Nola betiko esan dugu txibatu edo behar dugu. Ordenadoren aurrez idatzitako guztia, gero kamara aurrean ikusten dugu. Eta han jartzen du esan behar dugun guztia. Esate baterako, begira, orain dolosek esango du, joño. Egia? Joño? Joño txibatu, akazu behar duen txuletak nahi zezetan? Ikustezu? Ara nekane, holako xebat behar dinaguk. Janari, zerrenda botatzeko? Bai, ondo etorriko genkizki duke... Bai, hori, oso ondo etorriko litzai dukela, oso ondo.